Noski leitzan ere bai. Urbasata handia beriain, Aralar menditatean elkartuko gara. Araki ilibaian igerian, buruak orkuta fruskatuko dira. Agur Benur, gero arte Bonaparte. Esaten zuenetakoa baldin bazara, orain mugikorrari begiratu eta agur patata eta kaixo pepino esan beharko zenuke. Estrenatu mugikorra prezio ezin hobean Euskaltelen bezero izate hutsagatik. Samsung 5G hau adibidez, hilean euro bakar bat ordainduta 2 urtez. Eta gero estrenatu berriz pepino bat. Lehortea apur bat hobetu da, baina zerealean galerak handiak dira Nafarroan. Maiatzaren 2an bildu zen askenekoz Lehortearen maila Nafarroan eta orduz geroztik hanemenka izan dira ekaitzek eta euriteek apur bat leundu dute Lehortearen lorratza. Idorreko laboreetan batik bat, gari eta garagar uztan kaltea eginda zegoen eta galera handia da aldiz, egoera zertxo baita arindu da urestatzen diren laboretarako eremuetan, batez ere, ondorengo asteetan ura beharko duten barazkiei begira. Aldi berean, April idorraren ostean oso ezkor ziren abeltzainak, baina euritei esker Nafarroa iparraldeko larretan eta mendialdean belarra dago. Bazkaren erabilgarritasuna hobetu da eta kanpaina ona izango da. Eta ikastolen elkarteak joan den astean iragarri zuen Koldo Tellituk elkarteko lehendakari lanak utziko zituela 14 urteko ibilbidearen ostean. Atzo, artezkaritza kontseilua bildu zen eta bertan erabaki zuten nork hartuko zuen lekukoa. Nekane Artola izango da aurrerantzean ikastolen elkarteko lehendakaria. Gabon, zaharren egoitzetako egoerak kezka handiak eragin zituen COVID-19aren pandemian. Gaitza bereziki erasokorra izan zen adinekoekin eta haren ondorioak larriak izan ziren egoitzetan. Hegoaldeko zaharetxeetan gutxienez, 1.800 egoiliar hil zituen 2020ko martxoaren batetik 2023ko irailaren 11 bitartean. Bakarrik hil behar izan zuten askok eta egoiliarria denek hilabeteak egin zituzten bakartuta. Gaur, Eusko Jaurlaritzako berdintasun justizia eta gizarte politiken sailburu Nerea Melgosak zahar etxeak arautzeko dekretua birmoldatzeko agindua onartu du. Egin duten testuan badira aldaketa batzuk. Zahar etxeetako moduluek esaterako gehienez ere 25 egoiliarrekoak izan beharko dute eta harta zuzena ematen duten langileen ratioa 15% handituko da. Egoitza berriei ere jarri nahi zaie muga, 150 egoiliar baino gehiago ezingo dituzte hartu. Eta Michelin enpresako zuzendaritzak lan hitzarmena negoziatzeko bilera deitu du. Astearte honetan, Gasteizko lantegiko sindikatuak eta zuzendaritza Burgosen bildu dira, berriro hitzarmena negoziatzeko. Astelehenean Gasteizen 4. greba eguna egin zuten langileek eta era berean Espainiar estatuko lantegi guztietan greba eguna egin zuten. Azken proposamena baztertu ondoren, sindikatuek negoziatzeko prestutasuna iragarri dute. Ordea, zuzendaritzak prozesua blokeatzen badu, aurreikusita daude beste 2 greba egun, ekainaren 19an eta 20an. Eta politika arloan, Nafarroan geroz eta gutxiago falta da gobernuen osaketarako. Leire Martínez. Hortziralean osatuko da Nafarroko parlamentua eta hauteskundeak izan zirenetik negoziaketa betean jarraitzen dute alderdiek. Negoziaketa txandaren 2. bueltan berriz gaur PSN EH Bildurekin bilduko da, baina PSNren arabera
protokolozko bilera izanen da gaurkoa. Iruñeko udalari dagokionez, larun batean eratuko da, eta Nafarroako parlamentuaren antza izanen du. PSNek betoa mantentzen dio EH Bilduri eta Joseba Siron atzo prentsaurreko batean adierazi zuen akordiorik lortzen ez badute eskuinak gobernatuko duela berriz Iruñean. Gogora dezagun EH Bildu izan dela indar aurrerakoien artean bozka gehien lortu dituen alderdia, 130% bozkekin. Eta naiz eta orain arte elkarrekin lan egin duten, PSNek ez du haiekin taldea osatu nahi. Printzipio demokratikoa errespeta dezan eskatu zuen atzo beraz Joseba Asironek. A nuestro entender existe solo una posibilidad real de que el día 17 exista un gobierno progresista en Pamplona, en Iruña, y pasa por abandonar cualquier tipo de veto y abrir una negociación sobre la composición y el funcionamiento del futuro gobierno municipal. Gaurkoan ere Nafarroan EH Bildu PSNrekin bildu da. Laura Aznalek esan du, EH Bildu Nafarroako parlamentuko 3. indar politikoa dela eta Nafarroako lehen indar municipalista. Eskuinaren zaratago hitz egiteko eta adosteko prest daudela ere berretsi du. Ramon Alzorriz bere aldetik ere mintzatu da. Horregatik, eskuinaren zarataz haratago, hitz egiteko eta adosteko gure prestutasuna berresten dugu gaur ere. Era berean, Txibiteri Nafarroko gobernuaren lidergoa dagokion bezala, PSN lehen indar aurrerakoia delako, Joseba Asironi dagokio Iruñeko udalaren gobernua lideratzea. Eta bukatzeko, guretzat lehentasunezkoak dira edukiak. Herritarren eskubideak eta ongizatea, zerbitzu publikoen defentsa, Nafar guztion ongiaren defentsa, gutxi batzuen privilegioen gainetik. Les hemos dicho claramente que queremos liderar el próximo gobierno de Navarra con María Chivite a la cabeza y que lo queremos hacer conjuntamente con nuestros socios actuales, con Geroa Bai y con Contigo Zurekin, y que no vamos a negociar ningún gobierno con ellos ni van a entrar en el gobierno de Navarra. Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako ekonomia espero baino gehiago haziko da urte amaierarako. Eusko Jaurlaritzak hazkunde aurreikuspena berrikusi du eta uste du igoera 10% gehiagokoa izango dela. Gobernu Kontseiluak gaur onartu ditu 2024ko Euskadiko aurrekontuen gidalerroak. Hain zuzen, legegintzaldi honetako azken aurrekontua izango da honako hau. Horrela, Euskal kontuen planteamendu estrategikoak susperraldi ekonomikoa sendotzea du helburu. Pandemiaren eta munduko ziurgabetasunen ondoren, garapen ekonomiko jasangarria eta kalitatezko enplegua bermatzeko, herritarren ongizatea eta bizi kalitatea ziurtatzen duten politika sozial sendoekin batera erronka demografikoari aurre eginez eta gazteriaren aldeko apostua eginez. Eta kulturan Nafarroa oinez jaialdiko kantua eta bideoklipa aurkeztu dute gaurko egunean. Etxarri Aranatzen izango da urriaren 8an, Leire Martínez. Nafarra osoan bai izena du aurtengo Nafarroinezeko abestiak. Musika Joseba Tapiak egin du eta letra berriz Maialen Arzaiusek idatzi du. Kantariak Olai Iziarte, Nerea Arbiti, Maider Ansa, Leire Letu eta Kristina Arantzabe izan dira. Abestiaren gakoa zonifikazioa salatzea eta euskararen ofizialtasuna aldarrikatzea Nafarra osoan. Bideokliparekin batera, oinezeko txokoaren kontzertuak ere iragarri dituzte. Horien artean, Brigade Loko, Sofokaos, Nafarroa 1912, Onkixin, Ixa Xakara, DJ Bull edo Baietz taldeak izanen dira. Eta bukatzeko, ezantzi Nafarroinezeko hitzordua urriaren 8an izanen dela Etxarri Aranatzen. Mezua garbia da, bai? Nafarroa osoan euskara ofiziala izan nahi dugu. Eta letran ageri den bai eta ez jokoarekin Nafarroaren zonifikazioa eta banaketa salatu nahi dira.
doinu dantzagarriak dira, niretzat oso Joseba Tapia ere da, dut oso atzetik, nahiz eta berak esabestu, bai arregloak eta bai melodiak sortzeko era oso bereizgarriak dira guretzat. Egia da, entzutu duzula bitan eta esatzen zaizula barruraino eta nahiz eta ez gogoratu letra osoaz, estribilloa oso joko polita iruditzen zait eta hori iruditzen zait kriston bestea. Ongietorriak gurean gaur gaueko albistegira. Lehorteak 40.000 hektarea zereal galtzea eragin du Nafarroako hegoaldean. Herriberan, gari uztaren 90% galdu da eta garagar uztaren 65%. Orbaireban uztaren 70% galdu da eta Lizarrerian 50%tik gora. Lur horietatik 9.000 inguruk ez daukate asegururik izenpetuta eta ondorioz uztan izandako galeraren 100% nozituko dute. Asko hitz egiten ari da klima larrialdia eragiten hasia den kalteei buruz, baina ez hainbeste irtenbide. Azken horretan du jarria arreta Downtown proiektuak. The New York Timesek argitaratu zituen Downtown liburuatik du abiapuntu. Egitasmoak lurraren berotzea mugatzeko 100 neurri baino gehiago bildu ditu. Bestalde, Nekane Artola izango da ikastolen elkarteko lehendakari berria. Lehendakaria ez ezik, lehendakari ordea eta idazkaria ere aldatuko dituzte. Erik Etxart eta Unai Mendizabal izango dira urrenez urren. Kargu guztiak trantsiziozkoak izango dira. 2024ko ekainean erabakiko dituzte behin betikoak.
Eta gai aldatuta zahar etxeetan langileen ratioa 1,5 handitzeko dekretua ondu du Jaurlaritzak. COVID-19 izurriak ondorio gaiztoak izan zituen egoitzetan eta hilabete haietan ikusitako gabeziak aintzat hartuta arloa arautzeko dekretu berri bat proposatu dute. Ratio igoera izango da harta zuzena ematen duten langileetan eta zahar etxeetako moduluek izan beharko dute gehienez 25 egoiliarrentzat. Aldaketak egingo ditu Jaurlaritzak zahar egoitzetan. Pandemiak agerian utzitako egoera kritikoaren ondorioz, senideek eta langileek behin eta berriz egindako aldarrikapenen ondoren lakoak egoitzei buruzko beste dekretu bat iragarri du. Dekretuaren arabera, 150 egoiliar egongo dira gehienez egoitza bakoitzean. Laguntza plan personalizatuak bultzatuko dira, zuzeneko arretako langileen ratioak 1,5 handituko dira, eta gelak handiagoak izango dira besteak beste. Dekretuak Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako 450 egoitzari eragingo die eta 6 urte izango dituzte erreforma horiek egiteko. Erresidentziak 3 urtean behin ebaluatuko dira modu integralean. Hala ere, dekretuak bereizketa egiten du oraindik eraiki gabe daudenen eta egun zabalik daudenen zentroen artean. Edonolare testua 2021 hasi zen parte hartze publikoko prozesu baten ondoren sortu da. Erabiltzailei, familiei, profesionalei eta sindikatuei zuzenduta besteak beste. Baina aurretik pandemiak areagotu eta kalera atera zuen egoiliarren, senideen eta langileen ezinegona. Arreta tamalgarri zein horreagatik. Izan ere, Jaurlaritzaren txosten batek egiaztatu zuen langile gutxiago zeuden zentroetan egoiliar gehiago hil zirela. Sektoreko langileek greba indartsuak egin dituzte azken urteotan herrialde guztietan eta lan baldintza eta arreta hobeak eskatu dituzte. Eta horien ondorioa izan dira lanitunak berritzea batetik eta aipatutako dekretu berria bestetik. Langatazkekin jarraiki Osakidetzako garbiketa langile azpikontratatuek greba mugagabean jarraitzen dute. Duela 2 hilabete baino gehiago lanuzte abiatu zuten hitzarmena betetzea eskatzeko. Osakidetzak garbiketarako azpikontratatzen dituen beharginek greba mugagabean jarraitzen dute. Duela 2 hilabete baino gehiago lanuzte abiatu zuten hitzarmena betetzea eskatzeko. Hau da, euren baldintzak Osakidetzako lan baldintzekin homologatzeko. Lan baldintzak Osakidetzako langileekin homologatzea helburu duten ituna lortu nahi dute. Izan ere, salatzen dutenez, baldintza horiek adostu zituzten sindikatuek, enpresarekin eta Osakidetzarekin. Baina orain Osakidetzako zuzendaritza homologazio printzipio hori hausten ari dela diote. Bien bitartean, Osakidetzaren hitzetan ez dagokio berari berea ez den pertsonalaren lan baldintzak negoziatzea. Eta adierazpen horien aurrean, langileek kritikatzen dutenez, Osakidetzako zuzendaritzak ez di erantzunik ematen, beste alde batera begiratzen du, eskuak garbitzen ditu eta langilei ez die jaramonik egiten. Sindikatuek azaltzen dutenez, langileak enpresek kontratatu arren, Osakidetzak du ardura hitzarmena betetzen dela bermatzeko, berak ere adostu zuelako hasierako dokumentu hori. Ostera, Asunción Klinikako langileek 24 orduko kanpaldia egin dute Tolosako Trianguloa plazan. 2021etik geldituta dute lan hitzarmena eta protestarekin astean 35 orduz lan egitea galdegin dute eta soldatak KPIaren arabera igotzea. 100 langile inguruk parte hartu dute txandaka. Eta Michelin enpresako zuzendaritzak lan hitzarmena negoziatzeko bilera deitu du. Astearte honetan, Gasteizko lantegiko sindikatuak eta zuzendaritza Burgosen bildu dira. Astelehen honetan Gasteizko lantegiko langileek 4. greba eguna egin zuten. Lanuzteek 185ko jarraipena izan zuten.
Gauza akurrela, ELA, LAB, PSK eta CGT sindikatuek hasieran deitutako greba, orain ere Komisiones Obreras UGT, CESIF eta CCM sindikatuek babesten dute. Zuzendaritzak egindako azken proposamena baztertu zuten soldata igoera aketzuelako KPIa kontuan hartzen, baizik eta enpresaren emaitzei lotutako beste aldagai bat. Gainera horrekin batera sindikatuek eskatzen dute lanaldia murriztea eta enpresaren soldata eskala bikoitzak kentzea. Zuzendaritzak aste arte honetarako lan hitzarmena negoziatzeko deia egin du Burgosen goizeko 11etan. Bilera horren ostean sindikatuek erabaki beharko dute grebarekin zer egin. Momentuz negoziazioak aurrera egiten ez badu aurreikusita daude bi greba egun gehiago, hilaren 19 eta 20 hain zuzen ere. Lau greba egunetan oso jarraipen ona izan dugu eta indarrarekin goaz. Ia ber enpresak zer egiten duen, baina ez dakigu zer egingo duen, zer esango digun. Pasaden ostiralean ezetxe hemen genion eta orain ia ber zer esaten digun. Bestalde, Lasarte Oriako Michelineko lantegiko langileak euren kabuz negoziatzen ari dira. Lau greba egun egin zituzten pasaden astean, ekainaren 2tik 5era. Zuzendaritzaren azken proposamenari uko egin ondoren. Eta langatezkekin jarraiki, egun 20.000 pertsonak baino gehiago osatzen dute Bizkaiko ostalaritza sektorea. Hain zuzen, 3 azpisektoretako langileak dira, jatetxe eta tabernak, hotelak eta ospitaleak eta ikastetxeak hornitzen dituzten kolektibitateak. Azken 3 hamarkadetan, ostalaritza sektoreko lan-hitzarmena sinatzea lortu dute, baina azken urteotan akordioa berritzeko prozesuan blokeatuta daude sektorea osatzen duten langileak, sindikatuak eta patronala. Gauzak horrela, sindikatuek salatu dute, pandemia hasi zenetik egoera aldatu den arren ez dela lan-hitzarmenik berritu. Greba egun gehiago Bizkaiko ostalaritzan, ekainaren 29an eta 30an, egun osoko lan ustera ditu dute sindikatuek lan hitzarmena berritu ezean. 20.000 langile baino gehiago osatzen dute Bizkaiko ostalaritza sektorea. 3 azpisektoretako langileak dira, jatetxe eta tabernak, hotelak eta ospitaleak eta ikastetxeak hornitzen dituzten kolektibitateak. Egun, lan hitzarmenaren negoziazioa blokeatuta dagoela salatzen dute sindikatuek. Izan ere, 2020tik ituna berritu barik dago eta hori derata, 3 urte baino gehiago daramate soldata igoera barik besteak beste. Sindikatuak eta patronalak otsailaren 6an bildu ziren azkenekoz. Horiek horrela sindikatuek salatu dute patronalak ez duela asmorik konponbide bat topatzeko. Hala, hilaren 29an eta 30an grebara deitu dute ELA, LAB, Komisiones Obreras eta UGT sindikatuek, eta hilabete hasieran ez bezala egun osoko grebak izango dira. Frantziako oturra Bilbotik abiatuko den egunen bezperan alegia. Eta ELAk 6 mobilizazio egun iragarri ditu Bizkaiko etxesetzeko zerbitzuan. Langileak berriro mobilizatuko dira ekainaren 19an, 22an, 26an eta uztailaren 3an, 10an eta 17an. Komisiones Obrerasek eta UGTek sinatutako lan hitzarmenaren ondorioz, langileek erosalmena galdu dutela salatu du sindikatuak. Eta atzo amaitu zituzten hezkuntza lege proiektuaren inguruan ekarpenak egiteko bilerak, besteak beste, EIZE sare publikoko zuzendaritza elkarten federazioak eta Save the Childrenek hartu zuten parte atzoko saioan. Azken urteetan ematen ari den eskola publikoaren alduntzean sakondu nahi dugu.
Behin eta berriz aldarrikatu izan dugu, hezkuntza sistemaren ardatza izan nahiak. Behartzen gaitu konpromiso hori hartzera, ariketa autoexigente baten bidez. Barne dinamikai begirako exigentzia maila hori bera, bilatzen dugu kanpoan ere. Es importante que haya intenciones, pero también es importante que haya medidas. Bi hizkuntza ofizial, euskera eta gaztelania, eta euskera propioa ere badituela. Argitu behar da, bi ofizial eta bat propioa dugula. Aldiz, euskara ez da bermatzen 10-3 lanpostutan. Udalerri euskaldunen mankomunitateak ikerketa batean azaldu du egoera. Udalerri euskaldunetan ere, osasun zentroetan sarri langile euskaldunak ez daude bermatuta. Udalen eta udalerrien euskalduntzea, euskal hiztun komunitatearen ahalduntza eta sentsibilizazioa, eta udalerri euskaldunen zaintza eta garapena. Hiru horiei behar bezala erantzutea, estrategikoa da UEMarentzat, udalerri euskaldunek aurrera egingo badute eta arnasguneak bizirik mantenduko baditugu. Eta politikan, PSNren eta EH Bilduren arteko bilerak bi alderdien jarrera berresteko balio izan du. Ordubete inguruko bileran, PSNek EH Bilduri jakinarazi dio Maria Txibite buru izango duen Nafarroako gobernua zuzentzeko asmoa duela, eta gero Abairekin eta zurekin Nafarroarekin lortuko duela. EH Bilduren parte hartzerik gabe. Les hemos dicho claramente que queremos liderar el próximo gobierno de Navarra con María Txibite a la cabeza y que lo queremos hacer conjuntamente con nuestros socios actuales, con Geroa Bai y con Contigo Zurekin, y que no vamos a negociar ningún gobierno con ellos ni van a entrar en el gobierno de Navarra. Horregatik, eskuinaren zarataz haratago, hitz egiteko eta adosteko gure prestutasuna berresten dugu gaur ere. Era berean, Txibiteri Nafarroko gobernuaren lidergoa dagokion bezala, PSN lehen indar aurrerakoia delako, Joseba Asironi dagokio Iruñeko udalaren gobernua lideratzea. Eta bukatzeko, guretzat lehentasunezkoak dira edukiak. Herritarren eskubideak eta ongizatea, zerbitzu publikoen defentsa, Nafar guztion ongiaren defentsa, gutxi batzuen privilegioen gainetik. Josu del Campo, geografoa eta Eritik Irira proiektuko kidea elkarrizketatu dugu 11 telebistan. Del Camporen esanetan ikusi zuten apena zeudela Euskal Herria bere osotasunean ikertu eta lurraldean garatzen diren prozesuak jorratzen dituzten ikerketak, eta beren helburua da hutsune hori betetzea eta geografoen lana ikustaraztea.
Aritik irira bi geografok osatutako proiektu bat da, Jo Mazias eta biok osatzen dugu. Eta proiektua duela 2 urte terdi inguru hasi genuen, biak oraindik garai hartan gure master ikasketak bukatzen ari ginen, bai plangintza eta lurraldearekin loturiko ikasketak, eta pentsatu genuen orokorrean sare sozialetan eta hedabideetan Euskal Herria bere osotasunean ikertu eta lurraldean garatzen diren prozesuak, etxebizitza, turismoa eta mugikortasun gaiak jorratzen dituzten ikerketak apenas aurki zitezkela eta guretzako hutsune hori betetzea aukera polita izan zitekeela, eta bestalde biak ere geografoak garenez, nolabait ezagutaraztea baita ere pixka bat guk egiten dugun jarduna, gaur egun oraindik ere geografoek egiten dugun lana oso ezaguna baita, eta beraz nolabait hutsune hori aprobetxatuz eta gure lana pixka bat erakustarazteko proiektu hau martxan jarri genuen. Del Campok nabarmendu du oro har Euskal Herriko biztanleria handitu egin dela azken urteotan, baina badira kontrako joerak ere azaldu du, Zuberoan biztanleriaren 40% galdu duela azken 150 urteetan. Eta Nafarroa behereak 135. Orokorrean, landa eremuko biztanleria jaisten ari dela dio eta udalerri handienetakoa edo hirietakoa igotzen. Horren kausatzat jo du, besteak beste, gune horietan zerbitzu publiko gutxiago izatea. Ipar Euskal Herritik kanpora ere Euskal Herrian beste gune batzuetan ere, esaterako Nafarroako Pirineo aldean edo eta Arabako mendialdean, hau da, nolabait herri txiki hauek oraindik izaera rurala mantentzen duten eremu hauetan, biztanleria galera orokorra izaten ari dela. Eta aldiz, hiri handiek geroz eta biztanleria gehiago dutela. Orokorrean zergatik ematen da prozesu hau, horrelako herri txikietan oinarrizko zerbitzu guztiak, bai etxebizitza, hezkuntza, osasuna edo lana aurkitzea, herrian bertan edo inguruan zaila izan ohi delako. Eta horren ondorioz bereziki gazteek kasu batzuetan nahi dutelako, baina beste batzuetan alternatibarik ez dutelako aurkitzen, askotan hiri handietara edo behintzat udalerri handietara jotzea erabakitzen dute. Azken azterketa zuk esan duzun moduan Ipar Euskal Herriko bilakaera demografikoa izan da. 19. mende amaieratik gaur egun arte izandako bilakaera demografiko hori aztertu dugu. Eta egia orokorrean Ipar Euskal Herriak biztanleria nabarmen irabazi duela, baina aldiz biztanleria hau ez da modu berean banatu lurralde guztian. Zehar alde batetik Lapurdi edo eta kostaldetik gertu kokatzen diren udalerriek nabarmen irabazi dute biztanleria, baina aldiz barnealdeko probintziek, bai Nafarroak eta Zuberoak, azken 150 urtetan biztanleria izugarri galdu dute. Esaterako Zuberoaren kasuan datu bat ematearren biztanleriaren 40% galdu du, azkeneko 150 urteetan, eta aldiz Nafarroak biztanleriaren 135. Beraz, hazkundea orokorrean bai, baina oso modu desorekatuan. Azpimarratu du hiri ereduak zerikusia daukala turismo ereduarekin eta dio azken urteetan turismo gehiago bideratu dela hirietara. Zentzu horretan gehitu du Airbnb bezalako plataformetako etzen merkatua gero eta gehiago kontrolatzen dutela erabiltzaile profesionalek eta horrek eragiten duela merkatua esku gutxi batzuetan pilatzea. Badakigu Donostiako kasuan etxebizitza turistikoak edo eta Airbnb efektua aspaldidanik ikertu den zerbait dela, baina guk bagenekien pandemia ostean testuinguruare desberdinan zela eta horregatik ikertu genuen pandemia ostean. Eta bertan ikusi duguna da, alde batetik azkundea oso azkarra izan dela, ez genuen espero hain azkar aztea eskaintza, ikusi duguna da urtebetean soilik eskaintza 16% igo dela, baina bestetik oso ezaugarri garrantzitsua da, sektoreak geroz eta profesionalizatua dagoela. Duela 10 urte inguru, Airbnb bezalako plataformak erabiltzen zituzten erabiltzaile gehienak, erabiltzaile partikularrak ziren, asko jota etxebizitza bat eskaintzen zuten erabiltzaileak, baina ikusi duguna da urteen poderioz eta bereziki pandemia ostean, merkatuak geroz eta gehiago kontrolatzen dutela enpresa profesionalek. Esaterako pandemia ostean, erabiltzaile profesionalak, erabiltzaileen 27% soilik dira, baina merkatuaren 70% kontrolatzen dute. Hau da, geroz eta esku gutxiagotan pilatzen ari da eskaintza hau. Eta honen ondoriotako bat ere, bataz besteko prezioaren igoera da. Azken finean oso erraza da ulertzea. Pertsona batek etxebizitza bat soilik eskaintzen badu, berak eskaintza hori egiteaz gain, etxebizitza konpondu eta bertako garbiketa lanak egiteko aukera izango du, baina aldiz enpresa profesionalek, 10, 20 eta 50 etxebizitza turistiko dituzten enpresek, etxebizitza horiek konpondu, garbitu eta antzeko lanak egiteko jende gehiago kontratatu behar dute, gastuak gora doaz eta
nolabait irabaziak bermatzeko bataz besteko prezioak ere gora egiten dute. Eta hori da ikusi duguna bereziki Donostian pandemia ostean. Gai zaldatuko dugu orain eta Gipuzkoara egingo dugu salto. Atzo Donostiako Kontxako badian 14 metroko jate bat hondoratu baitzen dagoeneko, eraman dute konpontzera jada, ez du hidrokarburorik isurtzen eta bandera berdea jarri da berriro ere Kontxan eta Hondarretan. Donostiako Kontxan eta Hondarretan bandera berdea jarri da berriro. Astelenean 14 metroko luzera duen jate bat hondoratu zen Kontxako badian. Barruan ez zegoen inor. Larrialdi zerbitzuak jatera iritsi zirenean hau bere itxita zegoen eta horbide bat zuen. Arratsaldean ur gainera ateratzea lortu zuten. Zehaztasunik ez, badirudi hori, zegoen itsasontzi batek ur sarrera bat izan zuen eta urperatu egin zen. Ondorioz udalak Kontxako hondartzan bandera gorria eta Hondarretako hondartzan horia jartza erabaki zuen, badian hondoratutako jatearen hidrokarburo isuriagatik. Adirazi zutenez, hidrokarburoak isuri zituen jateak Santa Clara irlati gertu. Bainatzeko guneak ez zuen eraginek izan, baina usain handia zegoelarik etzen gomendagarria bainatzea. Eta gero barruan deposituan zuen fuedak eskape bat izan du, horrek eragin zuen atzo Kontxako hondartza itxi behar izatea. Astearte goizean Hondarribiko portura eraman dute jatea konpontzera, eta badian egin dituzen ikuskapenek erakutsi dute bainurako egoera egokia dela berriro. Hondarribira eraman dute jada, eta azken urraren kalitatearen analiziek eman duten emaitza ikusita ona izan da, eta bandera berdea dago, jadanik Kontxan. Orain xehetasun gehiagorekin aztertu beharko dute zer den gertatu dena. Momentuz behintzat bandera berdea dute jada Donostiako bainuzaleek. Eta Bilbon udalak kaleak berritzeko hirigintza planak gauzatu ditu, hori bai, ekologisten arabera udalak ez ditu kontuan hartu zuhaitz osasuntzuen eta helduen mantentzelanak eta kontserbazioa. Nabarmendu dutenez, zuhaitz helduek funtsezko funtzioa betetzen dute hirietako bizitza bermatzeko. Hori hala, Deustuko auzoko bizilagunak eta ekologistak Agirre lehendakariaren etorbideko zuhaitzak moztearen aurka mobilizatu dira. Bilboko hainbat kale eta auzotan hala nola Deustun, Santutxun, Txurdinagan, Indautxun edo Basurtun zuhaitzak mozten ari dira, kaleak berritu eta hirigintza plana gauzatuz. Udalak Twitter sare sozialean duen kontu ofizialaren bidez adierazi duenez, Agirre lehendakariaren etorbidean zuhaitzea aldatzen ari dira kalea berritzeko lanak aprobetxatuz. Gaineratu du egoera txarrean zeudela, sustraiak batez ere, beraz segurtasun arrazoi bat dela. Hala ere erakunde ekologistak zalantzan jarri du kale horretan zeuden zuhaitz guztiak gaixo daudela, eta gaineratu du orain ezinezkoa izango litzatekela hau egiaztatzea, eta mozketa honek gehiago erantzuten diola kalea berritzari zuhaitzen osasunari baino. Ekologisten arabera zuhaitz osasuntxuen eta helduen mantentzelanak eta kontserbazioa kontuan hartu gabe moztu dituzte. Hain justu lehendakari Agirre kalean Deustu auzoan 128 zuhaitz moztearen berri eman dute. Zuhaitzi gabeko etorbidearen irudi txundigarriek inguruko bizilagunak asaldatu dituzte, eta elkarretaratze egin dute zuhaitz mozketa horien aurka. Urteetan espaloiei itzala eta edertasun eman dietela argudiatuta. Udalak euren egitasmoak berrazter ditzan eskatu dute, espezie autoktonoen landaketa sustatzeko eta kaleak berritzeko edo egokitzeko planetan zuhaitzen presentzia nabarmena duten eremuak jartzeko, eremu bakoitzeko beharretara ondoen egokitzen den espezie autoktonoa bilatuz. Eta gaur gaueko 10:00 geltokia saioko atal berri bat izango duzue ikusgai 11 telebistan Aritz Ganboaren eskutik. Bertako laborantza izango dute hizpide ikusi aurrerapen bat. Atal hontan bertako laborantzaz, bertako elikagai ekoizpenaz arituko gara. Kilometro zero kontzeptuak oso ezagunak dira, bertatik bertara. Baina zein da bertako laborarien egoera? Edo gure etxeetan
zer da jartzen dugun elikagaia? Bertakoa? Guzti horretaz hitz egiteko erreportaje interesgarri bat ekartzen dizuegu. Noski beti bezala, gogo eta interesgarriz osatutako solasaldi bat eta bukatzeko Koldo Garziaren errezeta ezin hobeago bat. Beraz, badakizue ongi etorri denon topaleku den geltoki honetara. Bale, nik uste dut landa eremuan bi modutan edo bi esparrutan banatu dezakegula pixkate jendea, ez? Lehenengo esparrua izango litzateke zuzenean landa ustiatzen duten pertsonak, ez? Eta hoiei aplikatzen zaie hitzarmen bat deitzen dela agropekuario, bale? Eta, hitzarmen hau Nafarroakoa da. Beraz, elak adibidez ez du sinatu, guk uste dugu askoz hobea izan daitekela, orain izan ere negoziatzen ari da berriro, gu mailan gaude, ikusiko dugun oraino iristen garen, baina nik esango nuke hor gehien bat zuzenean ustiatzen dut lurra edo landa zuzenean ustiatzen duen jendearen pixkate lan baldintzak edo nahiko prekarioak direla, ez? Gehien bat lan egiten dutelako kanpainen arabera, barazki ezberdinen kanpainen arabera, beraz horrek azkenean estabilidade falta nabarmena ematen dio jendeari, ez? Hemen aplikatzen dira batez ere fijo diskontinuo izeneko kontratu motak, ez? Azkenean, azkenengo lan erreforman agertu, ez dira agertu, lehenago bazeuden, baina batez ere askoz gehiago erabiltzen dira. Eta, azkenean honek esan nahi duena da, jendeak lan egiten dituela pare bat hilabete, eta gero beste urteko beste zatia langabezira doa, ez? Orduan, lana eta bizitza pixkatu uztartzeko oso komplikatua da, ez? Hori, esango genuke esparru horri dagokionez. Eta gero badago herriberan, beste kolektibo batez lan egiten duena, zuzenean produktu horiek eraldatzen, ez? Beste produktu batzu sortzen, ensaladillak edo zuzenean enbasatzen edo, eta hauei aplikatzen zaizkie normalean hitzarmen estatalak, ez? Adibidez landare kontserbetakoa edo kontserbas vegetales. Eta, hauen baldintzak berriro ere soldaten inguruan eta ez dira onak, azkenean guk uste dugu horrelako hitzarmenak sektorialak, estatalak balio dutela azkenean jendearen lan baldintzak pixkat bat txartzeko, orduan hauei aplikatzen zaizki horrelako hitzarmen motak, ez? Langileak antolatu, aldundu eta borrokarako presa agertu direnean, hobekuntzak nabariak izan direla. Guk ordezkaritza daukagun tokietan, hori gehiagizko lanaldiak amaitu, hitzarmenak finkatutako soldatak kobratu, kategoriak aitortu, eta arestian, Huerta de Peralta enpresan astelenetik ostiraleko lan astea lortu dute, Floret hortikolan malgutasuna mugatu eta arautu egin dugu, eta etenak finko bihurtu ditugu. Azteko ronda derrapezkatu, leizterraziko gara zabaidan. Beste arazo badago eta, uste dut hau behin baino gehiagotan atera dela prentxan eta guk behin baino gehiagotan salatu dugu, dela nahiko nabarmena dela fraudea, ez? Bai kontratazio fraudea, baita ere badago jendea beltzean edo lan egiten duena, ez? Eta hor, nik uste dute administrazioen esku hartzea edo garrantzitsua izan behar dela. Eta momentu honetan, adibidez, lan ikuskaritzari dagokionez, ez dira iristen. Ez dira iristen, ez daukatelako jenderik edo ez daukatelako borondaterik, ez?
Bai, nik uste dut azkenean, erantzuna nabarmena da baietz, azkenean gizartean rasismoa edo xenofobia badago egunerokotasunean, eta nik esango nuke horrelako esparruetan nun lana hain gogorra den, hainbat ordu eta estabilidade falta hori nahiko nabarmena den, batez ere migrantei, benetan txartu daude, pertsona hauek, migrantei benetan eragiten die, guk dakigunaren arabera, batez ere hobeto ordainduen dauden postuetan, kapataza edo dena delakoa direla gizonak eta migranteak ez direnak, ez. Orduan, egia da dela gizartean bezalase horrelako sektoreetan benetan eragiten die txarrera, ez. Orain negoziazio mailan daben aldarrikapen nagusiak dira baga, lanaldia murriztu eta kontrolatzea, biga, enplegua egonkortzea, eta finkoetenen kasuan, kanpainan zehar etenaldietan, edo soldata edo langabezia kobratzen dutela bermatzea. Iga, lizentzietan, langile gehiengoaren jatorria aintzat hartu behar da. Eta orduan zor koloniala aitortu eta ordaindu behar du. Eta hala da, lan osasunaren arloan, estres termikoaren kontrako neurri zehatzak eta garraio segurua. Gero eta gehiago hitz egiten da lau eguneko lanastea. Zidoia Mendia, bigarren lehendakari orde eta lan eta enplegu sailburuak iragarri zuen, Eusko Jaurlaritzak aztertuko duela zer dakarren lau eguneko lanastea abian jartzeak soldata murrizketarik gabe eta ordu gehikuntzarik gabe. Eta horren inguruan hitz egiteko Miguel de Andrés, Hortelanos enpresako zuzendaria daukagu pantailaren bestaldean. Kaixo, Miguel? Kaixo, arratsaldean. Zuek 2021ko maiatzean jarri zenuten martxan lau eguneko lanastea bostekoa izan beharrean. Nolakoa izan zen trantsizio hori zuentzat? Guretzat nahiko naturala izan zen, ezta? Gu telelana egiteko ohituta geunden, beste aldetik gure ordutegia malgua zen, beraz, trantsizioa ez zen bat ere zaila, baina agian 3 hitz esango nituzke. Zalantzak, beldurra, baita esperantza ere bai, ezta? Halako erabaki bat hartzen denean, zalantzak edo beldurrak izatea edo agertzea, nik uste dut normala dela. Baina, esperantza genuen neurria positiboa izatea eta eskenik horrela izan zen. Hasiera batean froga piloto bat egin genuen, 3 hilabete, positibotzat eman genuen eta mantendu genuen orain arte eta segurazki betirako. Zuek ere enpresa txikitxoa zarete, ezta? Uste duzu orduan aldaketa horrek hobekuntzak ekarri dituela langileentzat? Guretzat zalantzarik gabe. Egia da, guk ez daukagu tresnarik produktibitatea neurtzeko, baina alde batetik guk enpresa moduan helburu batzuk dauzkagu, orain arte helburuak betetzen dira eta guretzat hori da neurri garrantzitsuena. Baina gero beste aldetikan, nire lankideekin hitz egiten dudanean horretaz, haiek esaten dute, ezta, astelehenetan energiaz beteta heltzen direla, denbora gehiago daukatela atsedenak hartzeko, eta nik uste dut lau egun astearekin gehiago eta hobe aprobetxatzen direla denbora eta hori positiboa da bai enpresarentzat, bai langileentzat ere bai.
Beraz, langileak pozik daude, eta bezeroen aldetik nolakoa izan da haien erantzuna? Haientzat ere bai oso naturala. Guk erabaki bat hartu genuen hasiera batean, komunikazio ofizial bat ez egitea, ezta? Eta, gehienak komunikabideetan enteratu dira, ezta? Eta nik uste dut hori seinale on bat dela, izan ere, zerbitzuaren ikuspuntutik ez dutela nabari aldaketa. Esan dugu, komentatzen ari gara, lanarekin dugun harremana askotan ez dela oso osasuntsua, eta historikoki ere, lanaren estatutua moldatuz joan da, orain 40 orduko lanastea izaten da normalena, eta enpresen lan joera zuk uste duzu 4 egunekoa izaten jarraituko duela, ez dakit zuen inguruan zer ikusten duzuen beste enpresetan? Egia da momentu honetan zalantza asko daudela eta nik uste dut normala dela izan ere aldaketa oso handia da, baina zuk hasieran azaldu moduan nik uste dut daukagun harremana lanarekin aldatu egin behar dela, ezta? Azken finean guk lan egiten dugu eta helburu batzuk lortu behar ditugu eta egin beharrak batzuk badauzkagu, baina egin beharrak eginda daudenean edo helburuak betetzen direnean, nik uste dut ez dagoela inolako arazorik denbora gutxiago lan egiteko edo egun gutxiago lan egiteko, ezta? Baina nik uste dut hori aurrera eramateko 3 ardatz nagusiak daudela. Alde batetik, teknologia, orain gure eskura teknologia asko dago, eta uste dute importantea dela enpresek apustu finko bat egin dezaketela teknologiaren alde. Beste aldetikan, teknologi hori erabalgarria izan dadila, uste dut formakuntza, langileen formakuntza ezinbestekoa dela, eta azken finean prozesuak, ezta? Enpresa batean prozesu asko daude, eta nik uste dut prozesu horiek arinak eta errezak esan behar direla, eta horrela lortuko dugu produktibitatea handitzea, eta produktibitatea handitzen denean, halako neurriak posible dira. Ikusiko dugu aurrerantzean zer gertatzen den gure inguruko eta batez ere Euskal Herriko enpresetan ia 4 eguneko lan astera igarotzen garen ia guztiok behintzat. Mila esker Miguel gurekin egoteagatik. Eskerrik asko zuei. Eta kulturarloan ostegunean hasiko da, azken arrok jaialdiaren 21. edizioa Gasteizen. Iggy Pop, The Pretenders, Rancid, Lucilda eta El Drogas izango dira oholtzan besteak beste. Lerro artean irakurtzen dena ez da baidan esan gabe gelditzen dena zer da gabezi hori espada dena ez dudana zidatzi du. Eta Araban ere dagoeneko jakina da nortzuk jasoko dituzten 2022ko urrezko zeledonen sariak. Gorka Ortiz de Urbina, gaur egungo zeledon, eta Elisa Rueda poeta hain zuzen ere. Sarituek Teatro Principal Antzokian jasoko dute saria irailean.
sé, a mí me parecía, es que me parece tanto que no, jamás había pensado que pudiera ser. Eta gaur Nafarroa oinezeko bideoklipa eta abestia aurkeztu dute. Urriaren 8an ospatuko da Etxarri Aranatzen. Nafarroa oinezeko aurtengo hitzordua urriaren 8an izanen da Etxarri Aranatzen. Eta dagoeneko aurkeztu dute kanta eta bideoklipa Nafarroa osoan bai lelopean. Joseba Tapiak sortu du musika eta Maialen Arzaiusek egin du letra. Baina Olaia Intziarte, Nerea Arbiti, Maider Ansa, Leire Letu eta Kristina Arantzabe izan dira kantariak. Abestiaren gakoa, zonifikazioa salatzea izan da. Mezua garbia da, bai? Nafarroa osoan euskara ofiziala izan nahi dugu. Eta letran ageri den bai eta ez jokoarekin Nafarroaren zonifikazioa eta banaketa salatu nahi dira. Doinu dantzagarriak dira, niretzat oso Joseba Tapia ere da, entzun dut oso atzetik, nahiz eta berak esabestu, bai arregloak eta bai melodiak sortzeko era oso bereizgarriak dira guretzat. Egia da, entzun duzula bitan eta sartzen zaizula barruraino, eta nahiz eta ez gogoratu letra osoaz, estribilloa oso joko polita iruditzen zait, eta hori iruditzen zait Kristana bestia. Bideokliparekin batera San Ferminetako oinez txokoare aurkeztu dute. Takonerako arnasgunean. Jatekoa, edatekoa, merchandisina eta noski izanen diren kontzertuak ere iragarri dituzte. Horien artean Brigade Loko, Sofokaus, Nafarroa 1512, Onkixin, Ixaxakara, DJ Bull edo Baietz taldeak izango dira. Aurtengo hitzordua beraz, urriaren 8an Etxarri Aranatzen. Eta kiroletan, uztailaren 29an bozkatuko da Euskadiko pilota selekzioan nazioarteko kide izango den ala ez. Bozketan parte hartzen duten bi herenen babesa eman behar dute estatutuak aldatzeko. Eta informazio horrekin iritsi gara albistegiaren bukaerara. Gaurkoan, Eiderren betidanik abestiarekin agurtuko zaituztegu, gustatuko zaizuelakoan, besterik ez gure aldetik. Horiek izan dira gaueko albistegiak gurean gaur utzi dituenak. Gogoratu guztiak eta gehiago, 11.eus atarian daudela eskuragarri. Bihar arte. Zu nirekin hasi